Kaixo, zer moduz? Batzuk ezagutuko nauzue, Alasne Etxeberria naiz, errenderiko aktore bat. Bakarrizketak egiten ditut, antzezlanak, telebistan ere ibila naiz. Bueno, piper. Eta zuzendaritza egiten dut ere batzutan. Kamarara begiratu eta esan miau. Ondo gauzkatu, miau. Horrea, sentitzen. Zer moduz, egun osoan etxean sartuta? Animo, gero eta gutxigo falta data. Animo, familiarekin egun osoa pasatzea tokatu zaizuen hoi. Bereziki ume txikiak dituzuen hoi. ¡Camelito! Ta niri bezala etxean bakarrik egotea tokatu zaizuen hoi ere. Animo. Ni hasieran estresatuta dana egin nintzen, Goizean zumba, gimnasia, estiramenduak. Ordu bete irakurri, yoga, meditazioa, mindfulness. Gero, arratsaldean bideollamadak, amakin, aitakin, lagunekin, Logroñoko lengusinekin, eta gero balkoira, abestea, egun batean resistirei, hurrengoan bela txau, eta txaloak. Orain ja lasaiago nago. Gogoa dudanean bakarrik egiten ditut gauzak. Egia esan ateratzeko gogo pixka bat ere. Pintxopote. Ni oso pintxopote zalea naiz. Egiten alduzue, pintxopote. Bai, iluna bargau parte horretan, ez da afari merienda bezala. Ta, gustatzen alzaizue. Erne, kontu hitzak elkartzeko garaian oso arriskutsua data. Pintxopote eta afari merienda bezalako hitzak esaten hasten gara, eta juernes eta follamigo bezalako gauzak esaten bukatzen dugu. Ez aldakigu garbitze egiten. Horrelako hitzek ez dute esan nahi zehatzik, ambiguoak dira, Mario Bakerizori gertatzen zaion bezala. Pero eso hay que tener sentido común. Marikita heteroa dela esaten du. A ber, Mario, zer da marikita hetero izatea? Bata da bestea izango da. Marikita hetero esatea da hamburguesa veganoa esatea bezala. Edo euskaldun bat dietan. Edo demokrazia monarkikoa. Ez du funtzionatzen. Pandemia honekin danak okerrera goaz. Pasaden astean emakume bat 2 jaio berri izozkailuan sartuta harrapatu zutela irakurri nuen interneten. Mesedez, 2 jaio berri izozkailuan sartuta ez daukazu beste ezertarako lekurik. Isolamendua oso txarra da. Norbaitekin hitz egitea eta jende berria ezagutzea oso garrantzitsua da. Nik orain dela gutxi kaixomaitia.com ezagutu dut, eta jendea ezagutzen ari naiz. Alarma hau sortu baino lehen bertan mutiko bat ezagutu nuen. Kasoidazue oso praktikoa da, luzamendutan ibili gabe mamira zoazelako. Zu nolakoa zaren jartzen duzu eta zer bilatzen duzun. Adibidez, nik jarri nuena. Emakumea, euskalduna, ileoria, begiurdinak eta kriston tipazua. Ta bilatzen dut mutil bat, atsegina izatea, kirolzalea, intelektuala, divertigarria, eta batez ere izan dezala oso handia den bihotza. Ara, eskaera bete orduko erantzuna hilatu zitzaidan. Begiurdina eta ileoria, ni bezala. Ez zuan esaten zidan zala, youtuber, gamer eta blogger. Ta noiz iten dezu lana? Never. Hasieran txateatu egiten genuen soilik, bere kontuko esaten zizkidan, gauza normalak. Kaixo maitia, gaur mazmorra batean egon naiz, druida bat, txaman bat eta mago batekin 5 bat akatzeko eta boteredun bastoi bat eskuratzeko. Hoi da eta beri esatea bezala fikziozko produkzio handi bat. Ez dakiz zertaz ari zaren. Egun batean esan nion. Egunen batean zita bat egiten dugu elkar ezagutzeko edo joan zaitez txateatzea zure draman eta druidekin. Ta geratu ginen azkenean. Parke batean arratsaldeko 5:00. 3 ordu laurden beranduago azaldu zen. 13 urte zituen eta 20 lagunentzako paella batek baino grano gehiago aurpegian. Noski ura etzen ondo atera. Hori ezinezkoa da, ez da posible. Nora joango naiz nizea batekin. Lehen zitan hain berandu iristen den batekin. Ez. Ta moztu egin nuen. Mezu bat. Kaixo Mercadonatik, 500 euroko bonoa tokatu zaizu. Sartu zure bankuko datuak eta klabea eta ingresoa egingo dizugu lehen bailden. Hau zorte hau!